Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Beste urte batez ere, gure Kaiola elkarteak hemen elkarte arteko txapelketa antolatu du, Babarrunen txapelketa, momentuz nola doa gauza? Guen gozo ondo, egualdi polita tokatzu zaigu, eta jende xenteia sumatzen nahi da, hemen ikuste ditut Japonia batzuk, eta ambiente polita sortuko gaur ustez, bai. Parte hartzaile kopuru aldetik, nola mantentzen da? Parte hartzaile asko etorri da urten, 35 apuntatu dira, eta inbar izan dugu zozketa bat, eta azkenen 21 partaide dauzkegu, ez infrastruktura hola daukalako, baina aurten oso nik uste urte honetakoa izan dela, 35 partizipante etorri jala. Naiz eta Tolosako txapelketa izan ezaguna eginda eta kanpotik ere jendea etortzen zaigu bertara. Bai, etorri da bereziki bat Galdakaotikan, Pedro Mari, putxerak iteitu, Bizkaian eta Tabrialden iteituen erara prestatzen nahi da. Hola bereziki bezala, Nafarrotik handa etorri dira, eta Gipuzkoa sotikan, Irun, Azpeitia, Legorre taldea Ordizia behasein, osea, genik usteet, irikia dela. Ondoren epaimai berezi bat ere ekarri duzue garaia aukeratzeko? Bai, epaimaia Martin Berasatekin kontentu aite dugu eta beak ekartzizkigu aurten Martin dator, Hilario Alberaz de bai, Inigo Labado eta beste 8 behatzi etorriko ja de urten. Privilegiatu batzuk ere bazarete, lehenengo bazarete ekoizle irabazilearen Babarruna probatzen? Batzen hoxe, bai, atzo Fabio Orukeko Babarrunak hartu benitun, eta dola partaide guztiak Babarruna berdinak inite du. Eta nik uste Babarrun honena dela, suposatzea. Jose Mari, ikusten dugu jazuek ere kazuela hemen sutan duzuela, nola doaz Babarrunak? Ondo, momentuz ondo. Agar gero nola atatzea. Guzko lekaria, aurtengoa? Itxura hona zeukan, ez dakit, geho esangoa, a ber nola atatzen. Sekreturi bat duzu, Ez, sekreturik ez dauka. Amak akutsitakoa. Garaipena, lortzeko, nola ikusten duzu, Garaipena bila etorrega baino zailak uste du, hemen nivela ondila do. Urteroko zita bihurtu da gure Kaiolaren lehiaketa honetan parte hartzea, ez? Bai, urtero bezala, honeak guztazko etortzea eta ehundoko Babarrun txapelketa hemen Tolosan, gure Kaiolak oindala 28 urte natorrela honeak guztu asko, eta lagunen tartian iten dut kuraun mailan eta oso posik. Zure kuadrilatxo ere ekartzen duzu bertara? Bai, nire kuadrilatxoak, nire alumnoak ere bai, nire periodista lagunak ere bai, eta Babarrun saleak behintzat. Zuk Babarrun hon batzuk nola prestatzen dituzu? Bueno, nik Babarrun hon batzut, olio pixkat, Babarruna, ura minerala, geho tipula, eta porru gaztean txuri pixkat, eta geho, gozatu ondo Babarruna, eta geho, lau ordu nola oso mantxo eukitzen dut Babarruna, eta geho gatza beti azkeneko momentuan bota, eta azkeneko momentuan ere botatzen dut olio kulara bat. Batzuri pixkatekin, baina geho hori tamizatu iten dut. Eta geho ligatu kokotxak bezala, baina mantxoago, eta ondoko Babarrunak, hemengo Babarruna baldin hau eskutan. Gaur lan gogorra izango duzu lantzaia? Seguru, ikusten, aritu geha ikusten ze maila ematen aizian, eta oso maila handia, eta ziero zaila izan gadoa gaur irabazlea ematea. Gure Kaiola elkarteak antolaturiko 28. lehiaketa gastronomikoko epaimaia, Martin Berasategi, Alberto Elorza, Xavier Díez, Inigo Gil, Juanjo Mendioroz, Iñaki Izagirre eta Mikel Eskuderok osatu zuten. Lantzaia izan zuen epaimaia garaiak aukeratzeko, baina azkenean Jose Mari Urkola eta Ramon Olasagastik irabazi zuten. They said we from yard, my selector draw fresh yard.
Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.